Kerman estututa. Kaixo, museoa bizita dezaket? Bai, noski. Aurreko batean oso goiz etorri nintzen Baionara, eta museo denak oraindik itxita zeuden. Eta lehenbiziko bizitatuzu museo hontan? Orain dela 15 urte edo eskolako txango batean etorri nintzen. Baina oraindik oso umea nintzen. Eta ez nekien ezer Euskal Herriko historiari buruz. Orain bai, orain asko irakurtzen dut. Dena den, zauri, aizek bisitaziko dauzu museo guztia. Bale. Kaixo. Egunon, gaur iparraldeko eta hegoaldeko baserrien arteko ezberdintasuna aurkeztuko dizut. Oso ondo, ze. Asko irakurri dut gai horri buruz, baina oraindik ez dut argazkirik edo maketarik ikusi. Baina zaigertatzen zaizu. Ez, nire amarekin gogoratu naiz, bera aspaldian ere ez da Baionara etorri, eta etorri zen azken aldian, areto hau oraindik ez egoen zabaldu. Lastima. Ez nahastu, oraindik eta artean. Iraganeko kontakizunetan, artean erabiliko dugu. Orain 15 urte etorri nintzen Baionara, baina artean oso txikia nintzen. Kasu horretan, ezingo dugu oraindik erabili. Gure aintzinan dugu iparraldeko baserri bat. Ez da berez iparraldekoa baizik eta lapurtarra, suri eta gorria baita. Aizu, zu oso gaztea zara, zu orain dela 10 urte ez zeuden hemen, ez da? Ez duela 3 urte hasi nintzen hemen lan egiten. Nabari da, ze orain dana askoz ere politagoa dago, Hemen duzu baserri bateko sukalde tipikoa. Oso interesgarria, aizu. Iparraldeko eta hegoaldeko baserrien artean ezberdintasun handiak zeunden, Bai, lehen ez baitziren gaur egun erabiltzen dugun garraioak, eta orduan bertan zuten materiala erabiltzen zuzen. Aizu, eta hegoaldeko baserrietan non zeunden komunak? Nere ustez kanpoan, baina enaiz segur. Eta hemen non daude komunak? Baina zer duzu komunekin zuk beti? Ez zait interesatzen lehengo baserrietan non zeunden komunak. Komuna non daude orain! Handira, jera ondoan. Bale, eskerrik asko. Ez nahastu, zeuden eta zeunden adizkiak. Baserrien artean ezberdintasun handiak zeuden, baina aurreko aldian etorri nintzenean, zu ez zeunden museoan. Ongi zira? Bai. Aizu, etorri nintzen aurreko aldian komunak zaharrago zeunden, Bai, atzoko babarrunak ederrak zeuden, baina gaur hazen horako lanak, Oraindik ez dirate bakarik ematen. Nahi baduzu kanpora joanen gira eta beste egun batean bisita segituko dugu. Ez. Ze bestela bihar oraindik hemen izango gara. Kanpora joanen gira zure tripa entzuten dut oiuka. Bueno, bale, baina lehenago ondoko gelara itzuliko gara, ze oso argazki politak zeuden. Ados. Orduan, ejan didazu Euskal Herriari buruz gauza hainiz dakizkizula. Azken galdera bat pausatuko dizut. Bueno, bai, nik asko irakurri dut, baina batez ere joan den urtean, eta artean ez nekien horren ondo euskara. Eta gainera, gauza asko aldrebe zeuden idatzita. Baina zer duzu beherako berri da? Ai. Gaur Kermanek oraindik eta artean adiz lagunak nahastu egin ditu. Gogoan izan, iraganeko kontakizunetan artean erabiliko dugula. Adibidez, oso txikitan etorri nintzen Baionara eta artean museo hau itxita zegoen. Kasu horretan, oraindik ez da egokia izango. Bestalde, zeuden eta zeunden adizkiak nahastu egin ditu ere Kermanek. Adibidez, lehen komunak zaharrago zeuden. 3. pertsona, baina zu azoratuta zeunden
bigarren pertsona. Argi geratu da, ezta? Bazuek badakizu ez ere egin behar duzuen, beti bezala. Honekin edo arekin, baina egin.